Josefa, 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 bihotzez maite zaitut, irrifarre eder horrekin, zoratzen bait nauzuzuk. Jepa lagunok, burlatara etorri naiz, hemengo oso maitatua den biztanle batekin egotera. Josefa Ardanaz du izena, Francisco Ardanazen arreba da, latxaria da. Garai batean, Iruñeko aberatzen arropak garbitzen zituen. Eta horrez gain, burlatako neska gaztetxoak bere festa berezietarako janzten laguntzen zituen. Gero, herritik egiten zuten kalejiran dotore atera zitezen. Gaur egun, Josefa bera da, herriko kaleetatik kalejiran ateratzen dena. Txistuen musikaren erritmora dantzatzea ikaragarri gustatzen zaio. Burlatako biztanleen bihotzetan jarraitzen du, baita nere bihotzean ere. Josefa, iritsi naiz!